Bueno, aurkezpen honetan ikusiko dugu zer egin behar den proiektu bezala lehenengo ebaluazioan. Orain arte egindakoa izan da proiektutxo bat, entrenamendu bat bezala, baino proiektu hau egin behar duzute taldean, baino etxetik. Oso ordu gutxi dedikatuko dizkiogu klasean proiektu hau aurrera eramateko. Bueno, ikusten duzuten bezala, proiektua esaten du, atzerriko herrialde bateko herri batera bidaia antolatzea eta gelaren aurrean adieraztea. Hau da, viaje bat antolatu behar duzute, baino ez gertuko viaje bat. Herrialde bateko herri batera. Zuetako bat taldekide bat espada errenterikoa edo Euskal Herrikoa, pues aukera ona dauka egiteko bere herrialdera bidai bat. Bere herrialdera eta bere herrira bidai bat. Bueno, jarraitzen dugu. Bueno, zer egin behar da? Errenteritik, zuek aukeratutako herri atzerriko herrialde bateko herri batera bidaia antolatu. Hortarako, kalkulatu behar duzute zenbat kilometro egin behar diren, zen garraiotan, zenbat denbora pasako den kasu bakoitzean, zenbat diru kostatuko den joan etorri egiten, herriaren lau argazki adierazgarri erakutsik behar dituzute. Gero ikusiko dugu adibide bat. Bueno, gehiago zehaztuta, bidai hori egiteko prestaketa bat egin behar da. Lehenbizi erabaki behar da, nola joan, dauden aukera desberdinak aztertu. Zer luzerako bidaia den kasu ezberdin bakoitzia, segurazki ez da garraio bide bakarra erabili beharko da bat baino gehiago, orduan, pues, kasu ezberdinetan, pues, nola joango zarete. Zenbat diru behar den kasu bakoitzean? Zenbat diru behar den autobusa hartu behar badugu, edo abioia hartu behar badugu, edo tren hartu behar badugu. Kalkulatu zenbat denbora behar den ibilaldia egiteko aukera ezberdinetan. Bueno, pues gauza bera, baino diruakin izan beharrian, pues denbora zenbat tardatuko dugun zati bakoitzean. Egingo den bidea, bidea segurazki aukera bat baino gehiago egongo da, duan, pues, planteatu bide desberdinak. Zer eramango zenuke errentetik herri horretara? Eta zer ekarriko zenuke herri horretatik errenterira? Fitxa horria egin behar da. Zer da Google-eko dokumento batean? Gero ikusiko dugu zer den fitxa horria. Gero, egindako ikerketa adierazteko Google-eko aurkezpen bat. Hau da, dena egin behar duzute aurkezpen batean, eta aurkezpen hori gelaren aurrian errepikatu behar duzute. Bueno, atzera joan beharko dugu. A ber. Bueno, gero, kalkulo horri bat egin behar duzute. Gero ere ikusiko dugu. Zertarako da kalkulo horria? Ba, egin behar diren kalkulo guztiak egiteko. Adibidez, guztira zema kilometro. Autobusian 15 kilometro baldin badira, trenean 1 kilometro baldin badira, pues, guztira 115 kilometro horiek egin behar dira kalkulo horri batean. Hau da, kalkulo horriak egingo du kalkulua bera bakarrik. Gero, egunerokoa egin behar da. Ere bai, Google-eko dokumento bat izango da. Eta gero ikusiko dugu adibide bat. Eta gero, Google-eko mapa bat biletu behar duzute. Bidea edo bideak adierazteko. Basen urrengo diapositibara. Bueno, zer prestatu behar da? Fitxa horria ondo beteta eta konpartituta irakaslearekin. Zuzenean konpartituko duzuten gauza bakarra izango da fitxa horria. Vale. Hemen dago dokumentuaren ikurra, Docsen, Google-eko Docsen dokumentuan egingo duzute, eta hor joango dira konpartituko duzuten erekin eta hor egongo dira beste artxiboan loturak. Gero, zenbakiekin egin behar diren kalkulu guztia kalkulu horri batean, hau da kalkulu horriaren ikurra. Egunerokoa ondo beteta, ere bai dokumento batean. Eta gero aurkezpena, kalaren aurrean, esplikazioetan laguntzeko. Bazen beste diapositibara. Bueno, zer da fitxa horria?
fitxa horrian dokumento bat da eta irakaslearekin egon behar du konpartituta. Hemen daukazute. Dokumentua da, docs dokumentua eta irakaslearekin konpartituta egon behar du. Ze jarri behar du fitxa horretan? Gela, segelakoa zareten, taldearen zenbakia, zeintzareten taldekideak, aukeratutako kontinentea, aukeratutako herrialdea, aukeratutako herria. Gero, mapa bat herria non dagoen ikusteko, kalkulorrira lotura, aurkezpenera lotura eta dokumentura lotura. Hau da, ez duzuten erekin konpartituko kalkulorria eta aurkezpena eta dokumentua, bakarrik fitxa konpartituko duzute, baino kalkulorriari lotura, aurkezpenera lotura eta dokumentura lotura, egunerokora lotura, hemen egongo da, fitxa honetan egongo da. Guazen ikustea orain adibide bat, fitxa horriaren adibide bat. Imaginatu, ni ba, naizela, lehenengo F-ko gelako, zazpigarren taldekoa. Eta nire taldekideak dira Manolo, Manoli, Manolon eta Manolin. Kontinentea aukeratu dutena Afrika, herrialdea Txad, eta hor barruan herria Abetxe. Abetxe dago hemen, hemen eskubilan, Sudan onduan. Bueno, eta hemen dago kalkulorria, aurkezpena eta egunerokoa. Vale? Hau da nahikoa da, vale? Hemen mapa hemen txedago. Beste bat. Egunerokoa. Egunerokoa zer egin behar da? Pues egin behar da dokumento bat ere bai, eta dokumento horretan egin behar da lau zutabeko taulau. Zer jarri behar da hemen, pues, lehenbizi lehenengo zutabean, zer egin behar den. Bigarrenean, nork egin behar duen. Noizko egin behar duen eta egin duen ala ez. Ikusiko dugu urrengo fitxan, adibidea. Egunerokoaren adibidea. Zer egin behar den, adibidez, dokumentua sortu egunerokoa puntatzeko. Nork egin behar duen, Manolo? Noizko egin behar du urriaren amairurako? Egin du, bai. Beste gauza bat, kalkulorria prestatu. Nork egin behar du? Manolon. Urriaren amalgurako egin behar zuen eta ez du egin. Fitxorria prestatu eta irakaslarekin konpartitu. Nork egin behar du? Manolinek. Noizko egin behar du? Urriaren amabirako. Egin du? Bai. Aurkezpena hasi eta taldearekin konpartitu. Hori Manolik egin behar zuen. Urriaren 26-ko. Urriaren 26-a oraindik espada iritsi, ez dugu ezer jarri behar. Gero, mapa bilatu. Nork egingo du hori? Manolo, urriaren 14-an. Egin du? Bai. Eta horrela, taulau nahi aina luzia izan daiteke, lerroa joan daitezke sartzen, eta hemen, pues, joango zarete apuntatzen, eta egunero zer egiten duzuten. Horregati da egunerokoa. Beste diapositiba bat. Kalkulorriaren adibidea. Bueno, kalkulorri bat hau da, ezagutuko duzute segurazki, baina segurazki gutxi erabili duzute. Irakasleak nota jartzeko erabiltzen duen kalkulorria da. Baina, kasu honetan zuek sortu behar duzute. Hau da irudi bat, eta urrengoan ikusiko dugu ja Mari Josek sortu duena. Bueno, kalkulorria izen gabe, pues, zue jarri beharko duzute hemen klik eginez, jarri beharko duzute izena. Gero, hemen jartzen du, nun batia jarriko duzute, nundik, nora, nola eta zenba kilometro. Errenteritik, noa, tarifara, nola, autobusez, zenba kilometro, 1045. Gero, tarifatik, noa, melillara, nola, barkoan, 200 km. Melillatik, ez daki noa, ez daki zer, bale? Eta gero hemen dago jarrita guztira, ez bukatzen duzuten nian hau dena betetzen, hartzen du guztira. Eta guztira hau dago egina formula batekin, begiratu zazute hemen, jarrita dago berdin, zoom, zan nahi dula batuketa, ze batuketa? Pues D6 kasillatik D13 kasillaraino. D6 kasilla da hemen, D hemen dago, 6 hemen dago, pues kasilla honetatik, noaino, D13-raino, pues guzti, aurreko guztien batuketa egingo dugu automatikoki hemen kalkulorriak. Prestatu dugu fitxa bat kilometroak egiteko, beste fitxa bat dirua kalkulatzeko, beste fitxa bat denbora kalkulatzeko. Vale? Hori da, zue prestatu behar duzutena eta gero erakutsiko duzutena taldean. Eta,
aurkezpen bat. Adibidez, hau da aurkezpen bat, ikusten duzuten, bueno, pues zer egin behar da, pues Google-eko aurkezpen bat egin, zuek nahi dituzuten irudiak sartu, nahi duzuten testua jarri, baina hau da klasean, aurkezpena egiteko erabiliko duzuten. ¿Vale? Besterik ez.